Kaixo, eguerrion denoi, zer moduz pasa dituzu zuek aste santuak, zigor? Ondo. Pila kargauta, tope, eta, bueno, hain dikumeak oporretan dauzkago, baina gu erkibili gara. Grana. Grana? Grana biztatu jungea. Alhambra, eta oso politia, Alhambra, Gente asko, baina, bueno, zingo juga. Este santutan eta berua, baina, bueno, beti berua. Bueno, zuzen. Ondo, ni estatu batuta ju naiz. Nueva Yorkia, hemendikan jun hartu, etorri, bueltatu, eta earki pasa de bere. Bueno. Aste azkarra izan da, baina gusta ibilikea. Errezeta handik ekarri diguzu? Errezeta ez, handikan ez. Teu ekarri, baina, bueno, izango da errezeta, goixu bat gaurkoan. Ingo dugu lasaña bat, baina nahiko berezia. Vale. Egingo dugu, perretxiko batzukin ekarri eteltela. Portobeloak eta shitakeak, eta ate konfitatuarekin. Beraz, nahiko lasaña berezia. Ondo. Eta zuk? Bueno, ni ja perretxiko ekarri dituzunez, da perretxiko kontua dauzkegunez txorienen, nik, perretxikoen erregea ekarri zuet boilurrarekin. Hori bai. Gazta bat hartuko dugu, eta ingo duguna da, beti ingo dugu urdaiazpikoarekin eta boilurrarekin, da entzalada on batekin lagunduta zerbitzatu. Zerbait, goi mailako, 3 Michelin izarretako, kontatuko dugu. Bueno, kontatuko dugu. Baina hori baino lehen, badakizue, lehen da bizi lasaña, eta ikasi nahi zuen. Nola egiten den? Begira. Bete lana egiteko, ahatea xeatu, erregozi tipula, baratxuria, konfitaren koipe bizka batekin, eta gehitu perretxiko txikituak eta erregozi ura galdu arte. Ondoren, koinaka gehitu, ardoa eta esnegaina gehitu, eta lurrundu arte utzi nahasten. Besamela egiteko, burina eta irina kozinatu, gehitu esne beroa pixkanaka, krema leuna lortu arte. Amaitzeko muntaketa egin, geruzak errepikatu, eta besamelarekin eta gaztarekin amaitzen da. Laberatu eta jateko prest. Bueno, ikusi dezue, elaborazio desente ditula, osagaiak ere hemen maila beteta dauket, eta zerekin hasiko naiz? Hasiko naiz, adibidez. Gure pasta egosten, horretarako ja hemen ura irakiten daukat, tengo detena da barrura sartu. Oso, hemen saltzen dituzte, bakizu pasta hauek behar ez dutenak egosketarik. Hori gaur egungo zerbait moderno da, gure garaian ikasi gendun, pasta hartu, egosien behar izaten zen, gero ostu, gero geruzaka jarri eta gero muntatu. Gaur egun, denbora, egia da, gero 40 minutu behar dituzte labean, eta kasu honetan hauek erabiliz gero, pasta egosita dagoenez, izango zen, goikaldea gainerreta dagoenean, jateko presez. Hori da, eta bitartean beste aldetikan ja betegarriarekin hasiko naiz. Horretarako egin detena hemen izan da gure ahateak askatu duen koipe guztia pixka bat gorde egin dut, eta hemen bota eta bitartean jungo naiz ni tipula txikitzen, baratxuria txikitzen, eta dena ondo erregosten. Bueno, Armin lanean daola, nik aurko osai bereziarekin gainera eskatu nizun, ez? Konfita ekarri jazu gehiago, ez? Ni bihar erabiliko duzu holako errezeta tradizional batean, eta, ahateko fita izegin da, niri gogoa zeituan, iparraldera juten zain, landak inguru horretara baita ere, hor Frantziako hegoaldean, eta hau da, garai batetako konserbatzeko modu bat, ez? Hartzen zena, eta urte luzaroan aragiak iraun zezan, oskaiurik eta ez zegoenez, ze egiten zuten, holako konserbak asmatu, eta hau egiten zan, normalian izaten da, lehengo gatzetan jartzen zan, espezia batzuk ere botatzen dizkiote, gatzakin eta ura zurgatzeko pixkat gatzak, eta gero egosi egiten zan ahate koipetan. Hori, normalean konserba batero erosten baduzue, izaten du, honen konfitanak beti izaten dute ondo estalita joten dira koipe horrekin, ahate koipe horrekin, eta gero hori etzazue bota. Koipe hori etzazue bota, han oso ohikoa da jute mazadete iparraldera ero, olakoak konfitak eta, hau bakizu, late irekitzen duzu, labea jarri berrondo eta marradutan ero, azkenean eginda dagoen zerbait da, eta gu nahi duguna da, larrua pixkat gorritzea, kurruzkari geratzea. Eta bien bitartean, hau labean daukagun bitartean konfita hau, zeiten da, oli horrekin patata frijitu batzu. Egia da, potentzia daukaten patata frijitu batzu dira, baina oso ohikoak direnak, eta, Frantzian eta hor esan dagoa landa inguruan da, holako errezeta bat eskatzen duzuet, normalean patatak etortzen dira, koipe horretan frigituta. Erra dude, eta
Ni gomendatzen dizuet, bota ez botatzea, eta bueno, horretarako erabili. Bai, edo maionesa bat egiteko ere pixka bat, zapore hori ematen dio. Bai. Hor aukera nahi ikizuenak, eta kontua da, ez dala bakarrik ez dituzela, olakoak aurkitzen ditugu iztarrak, egalak ere bai saltzen dituzte. Eta horrekin, bueno, badaude hainbat errezeta gu hor grillel edo deitzen dena egiten dute, mamurtu egiten dute pate antzeko bat indezakezu, eta oso erraza da, hartzen duzue atearen haragi hau, xeatu itezu ondo, gero bere koipearekin jartzen duzue, olako molde erretilu batean sartzen duzue laberatu, eta gero hori atera ostutzen danean, geratzen da horrelako pate antzeko bat, eta ogia txigortu egiten duzu, eta ogi horren gainean olan igurtzita jateko, bueno, oso goxua geratzen den zerbait. Ni goratzen naiz, Frantzian landetan egon itzanean lanean, eroseta bat geneuken. Non egon zinean Frantzin ba? Michel Gerarrekin, horre Eugenie Lesbenz. Lehengo klasiko handi bat, hiru Michelin izarretako klasiko handi bat, Frantziako sukaldaritzako, esan dezagun, argina, no? Basan bera garai hartan oso famatua, eta hau agertzen zen sukaldian, eguerdian bakarrik. Hau zen, bere xatotik, hau da, bere gaztelutik etortzen zen, 12 orduatak aldera, eta ja, jendea bukatzen nahi zanean, etorri jatetxe etortzen zen, mosur, hitze egin danoi, agurtu danoi egiten zigun, txaketia jartzen zen, ateatzen zen jangelara, daneian mairi juten zen, zen buskan duzue, ondo, postena, ez da izer, ateatzen zen, kendo txaketia, gaztelura. Eta gaztelura. Bai, nik hemen iten duan, ni etortzen nahi zonak, ekipo, dan izan moduz, jartzen ez txaketera amantala. Bai, ez da. Hemen laule lokeri esan, kozinatu pixka bat, eta ero kentzen nahiz da, bueno, ekipo, agur, eta hau geratzen dira, hau jasotzen, montatzen, guk esan dako tontakeriak eta holan pixkate eta holakoak kentzen, eta lana beraiek egiten dute. Hau, antzeko. Han iten gendun, hartzen gendun hau mamurtu iten gendun, eta ero fua iten gendun, mikuita. Mikuitarekin nazten gendun, eta eratzen da holako pate antzeko bat oso goxua, eta goratzen naiz, gero zijoala molde batean, zapaldu iten gendun, azpian holan lore bat izango bazan moduan honek, azan da, kanonikoak dira ardi miia, ero, ditzen da euskeraz. Horre jartzen genituen, nolako entzalada antzeko bat berezia, eta, bueno, saltzen zapila bat, iten gendun da. Iten gendun. Bia, ni hemen kasu honetan, ari naiz perritxukoak mozten, nien dauzkat portobeloak, eta dauzket shitakea. Gaur egun shitakea pilo bat erabiltzen dira, pilo bat errezetetan, geroz eta, bueno, kontsumo handiagoa dago. Eta 0 kilometroko badauzkagu, Euskal Herrian ekoizten diren shitakeak ere badauzkagu. Eta perretxikoak... Izen horrekin ez dira hemengoak izango ez da? Aizarna Zabal ingurukoak eidi, antza, bai, ez, Japoniarra eta baki omen aipatu izan du, nola gaur egun astegietan lehen, bueno, honek zuaitzen enborretatik ateratzen dian, gaur egun nahi eta daukate olako zerrina antzeko bateko egindako olako moldeak, eta toki eze temperatura kontrolatu batean ezetasunarekin eta ilunetan horrazten dira, eta gero jasotzea da, perretxikotan jutea moduan, baina danakan bertan daude, ez da bista berezea behar, eta hemen nire miresmen guztia onjotan eta abila diren jende horri. Ni jun izan naiz, Eta? Jun. Bueltatu ez zer gabe. Bueno, baina mendian ibili ondoren pasio bat induzu, eta hori, ez? Hori da politxa, ez da, azkenen mendia jute garen ez da, buelta hori ematia, eta ematen dizun ilusioa perretxiku bat edo ikusten dezunen, eta gero aldameneko esaten dizu, hori zan jangarria. Hori ez. Askotan gertatzen da, bai jangarria da, baino hobeto ez hartu. Hor, perretxikoen mikologia mundu hortan galdetzen dizute, eta zeitzu, hori jangarria da. Jangarriak denak dira jangarriak. Batzuk behin jan aldituzu bakarrik. Gero, jaztizu berriro jango. Gehiago. Ni neukan lagun bat, Ari abentura gustatzen zitzaio. Hara esan, bere etxean beti ezagutu zuen tripa gaizkio aldin badukazu, zerbait, lehen esatezan pozoien bat, zerbait kaltegarria jan eskero, esnia eran da listo. Hara, erremedio horrekin, hartzen zuen, edozein perretxiko, jaten zuen, gero esnia eraten zuen badezpada, eta, bueno, hiru aldiz ospitalean bukatu zuen. Eta hala ere, ez zuen ikasi. Eta 3 aldiz, eta laugarren bai. Baina ere guzti zuen, ez da egit, esnia mirari egiten dituela. Nik kriston errespetua diet,
Nik Armintz 3 ezagutzen ditut. Bai, Eta 3 horiek jasotzen ditut, eta badaki beste pila bat ere onak izango dira, baina nik esan, horiek umek ikuten ez da, horiek ezekutu. Baita, baina ez dakit. Nik ontsoa, perretxikoa, eta gero badago bat naranja kolorea daukena, Katalunian robellon deitzen diotenak. Ezta? Ni... Oiek, eske oso erresa dia jakiteko ze perretxiku mota da, eta nola nik ez dituten asko ezagutzen, oiek badakit behintzat jangarrik diela. Ni grazi iten di jendia hartzen dut da, lasai. Ni dena Ni dakit. daukat aplikazio bat, non argazkia ataratzen atatzen diot argazkia perretxikuari, eta esateit ona ero txarra da. Bai, ez da? Claro, orduan, zaude, han, mendin zulo baten sartuta, ez daukazu estaldurarik, eta horrek ez du funtzionatzen. Orduan, gehatzen zaizolako, ezin dut ez Orduan, nik beti esaten duena, eta badaude batzuk daukatela teoria hartu, eta hau txarra da, eta ostiko hartu, eta bota. Ez, oleko horik ez zein, mesedez. Txarra badie, utzi, baina bestela beste norbaitek hartuko du, beste norbaitek hartzen badu, ikasiko du horrengorako, hori ez da hartu behar. Hori da. Nik ja perretxiko ja hemen nahiko txikitu ditut, alde batetik nik ja, bota diot tipula, baratxuria, eta moztu ditut ja nahiko perretxiko, nahiko esitake, eta hemen indetena da ja ahatea bota. Orduan dena ondo nastuko dut hemen, orain ingo diotena da gure perretxikoak bota gainetikan, eta utziko dut dena ondo xurratzen, ondo nahasten eta ondo lurruntzen. Hori izango da gure betegarria. Beraz, alde batetikan, ja, pixkanaka, badijoa ja kozinatzen, honei gero egingo diotena izango da koinak pixka bat bota, eta esnegain pixka bat. Pixka bat, kremosidade hori izateko gure betegarriak. Oso, ondo. Zu perretxikoa moztu dituzu, nik egozketa moztu diot. Urrotzetan jarri duzu. Urrotzetara pasat, horrekin moztu ingo genuke egozketa. Oso, ondo. Eta gero hemen komen izaten dana, atzo, oporra baino lehenago Armintze pasta egin genuen hemen bai, zate zuena, olioarekin igurtzen badugu hemen, haunek plaka hauek lehengo denboraz, lehenago bi egun lehenago egin aldizan ditugu, gero garrantzitsua da. Hemen irekingo ditugu, olio pixkat eman, gero berriro plastikoa eta geruzaka, eta gero errez askatzen dira holan montatzeko, bestela itxatzita geratzen dira. Gero, trapu batekin ondo lehortu. Hau, geroko hemen utziko dut. Eta ni perretxiko kontuekin jarraituko dut gehiago. Nik ja osagai guztia ia barruan ditut, esan bezala, Koinak pixka bat botako diot, lurruntzen utziko diot, eta esnegain pixka bat ere. Orduan orain utziko dut dena ondo kozinatzen, Nek bere denbora beharko du, eta nik bitartean, noski jarraitu den behar dut. Eta zerekin jarraituko dut, bexamela egiten. Orduan, orain hasiko naiz bexamelarekin, badakizu nola egiten dan. Irina, gurina ondo kozinatu, eta ondoren esnea bota, gainetikan, beraz, hau ja prest, eta ni bexamelakin hasiko naiz. Bikain. Ni perretxikoak, bakizu hemen, gastronomiarako bakarrik ez ditu erabilik izakiak, hemen, lehen txamanak eta esaten ziela eta olakoak hainbat kulturatan eta perretxikoak izakiak beti jan izan ditu, eta jan izan dituzte, jainkoekin eta hitz egiteko eta azkenean, hartzen zituztelako, perretxikoen, toksikoak esan dezagun jate zituztela, alusinazioak eta ematen zituztela eta, garai hartan esaten zen, jainkoekin eta hitz egiteko, eta... Jainkoekin? Bai, aldeat, baina, Hor, azkenien, izaten zira, medikuak eta, medikuntzan da perretxikoak erabili izan dira baita ere, eta min gutxiago izateko eta perretxikoak erabili izan dira. Eta honekin, berdina, beste munduko norbaitekin hitz egiteko, ematen zitzuen olako kriston globasua, eta haiek egan ingo ziten, hitz egingo zuten jainkoikoakin, hitz egingo zuten mundu guztiarekin. Horregatik ere, garai batean eta, Eliza kontra egon zan, zezaten zuten, zau zorginkeria kontu dela eta zorginak eta erabiltzen zituztelako. Beraiek zorgina deitzen ziotenak. Azkenien horzean, kuranderak ero izaten zienak, ez? Eta perretxikoen kontra izan zen. Kontu da, kultura guztietan perretxikoa jaten direla, modu askotan, kozinan erabilia zen ditu pilo bat, nik ez dakite, hilabetero ziurrenik txorienen errezetan baten erabili ditu, eta nik sartzen bat baduzkator karpeta bat, ordenagailuan,
non agertzen diren indituan errezeta guztiak, hor dozenaka eta dozenaka errezeta gongo dira, non onjoak, perretxikoak, txampiñoiak, edo zer erabilun, ero boilurra, ez? Gero urrengo errezetan erabiliko duguna, ez? Orduan, bueno, euskal sukaldaritzarekin, bertako sukaldaritzako nahi eta nahizko, osagai bat dala esan dezakegu perretxikoa. Beka, nik hemen pixkanaka ja nire bixamela egiten jungo naiz. Bai? Pixkanaka honek ja kremosidadea hartzen jungo da. Hemen truko moduan ere, esan dakoa, esnea erabili alduzu esnea osoa, esnea erdigain gabetua, esnea eta esne gainean aztuta, edari vegetalak, aukerak pila bat, salda baterekin ere inalda, salda izango bazan dana saldarekin esan izango bexamela, belute bat izango zen, baina, bueno, holako lasaina ezberdin bat egiteko, guk hemen inin dugu olako jasko lasaina bat egin duen, eta hor zan bexamela egiteko, erdia esnea eta beste erdia oiasko salda. Eta horrek esto zapore dauka, oiaskoan azkenean. Oso, no, bueno, ni bixamilakin jarraitzeko ingo detena da tokiz aldatu, lasaio ibiltzeko, orduan, pasako dut, honako hau, ona, pixkanaka. Gorputza hartzen joteko, pixkanaka. Eta ni bitarten honei kandela emateko, martxa emateko, hementxe jarriko dut, gertuago, eta suabean pixka bat kozinatzen joateko. Oso ondo. Bueno, gizakia bak zertako erabili izan ditu maita perretxiko beti? Zertako? Arerioak entzeko gainetik. Hor badaude historian zehar, bueno, badakizu perretxiko batzuk hilgarria direla. Eta hor, badago zerrenda bat, hor Claudio Emperadorea, ez? Hau perretxiko salea esan, eta bueno, tartean sartu zizkioten Agripinak, bere emazteak, zer zeukan Agripina bere kontra, baina Agripinak sartu zizkion nolako perretxiko pozointzu batzuk, eta bera hilin zuen. Gero semeak, Agripinan semea, Neronek ikasin zuen hau, eta Neronek ere olako arerio politikoren batero beste, aurretik ere kendu zuen, perretxikoak erabilita. Ze perretxiko erabiltzen zituen? Hainbat eta hainbat daude. Gorria da dana, amanita moskaria, oso polita da, eta egia da zenbat argazkitan dekusten dugun. Politxa bezala ez da, politxa bezala, baina nik enuke jango espada. Hor, gero perretxikoak ere bai erabiltzen dira, bueno, zu jolastuko zenun. Nola da tipoa dana, hola txapel batekin jutena, bigotetxo batekin bideo jokuetan hartzen dana. Mario Bros. Marion, agertzen dira perretxikoak janda gero, handitu iten da, hori zer da, botere ezberdina dauzka, perretxikoekin. Egia da. Mario Brosen perretxikoak egan einarazi egiten diote, hemen garai batean jendeak egiten zuena, perretxikoak janda jokoetan eta toki guztietan daude perretxikoak, hori, bai. Bit, hemen Clemente Zazpigarren aita santu ere perretxiko jaten, hau ere hiltzan, auskalo, nahi gabe jan zituen, ero nahi sartu zizkioten. Dionisio Emperadorea, Carlos Seigarrena, eta Buda bera, perretxikoak jan onderen hiltzan, baina perretxikoak eta txerrikia jan omen zuen egun hortan. Baina han batzeuden, bintzat oso famatua balin bazinen, edo erregea balin bazinen, norbait bazegoen zu baino lehen da bizi dastatzen zuena, jakiteko ea ona zegoen, ez zegoen. Hemen hori asko esaten dute, etortzen dira probatzia eta esan dugu, guk bazpare probatuko duztuk baino lehenago jakiteko, baino ez da egitegi horregatik handan edo gozia dauketelako. Armen, zu badakizu hemen dana presio bat daukatela. Eta hori dastatzen zuena, esango bazioten, txikito, betxo, hartu eskupekoa, eta zu gehin dastatzen dezuela, holan esan, eta gero botazazu, bota, eta gero jango du besteak, eta agur benur da jan jogur. Baina, Hitlerreri ez da izen bat behir saiatu ziren, eta arek bat zeukan norbait beti bere jakia jan baino lehenago dastatzen zuena, eta... Mira, nik oin hemen ingo dietena izango da, nila bexamela ia badaukat inda, eta ingo dietena da. Intxaur moskatua botako dio gainetikan, pixka zapore pixka bat izan dezan, eta bitartean hemen, zapore pixka bat gehiago izan dezan, botako diot hemen erromerua, bai. Honek ikutxu berezia ere izango du. Orduan, bueno, gaurko platerak zapore desiente, izango ditu. Ondo. Eta glutena ere, bai. Gaur, glutena inguruan itzen behar dugu, justo lantaldeko batek esan du, gu glutena kentzen nahi gala, eta jende askok, glutena identifikatzen du, argaltzearekin, ero glutena kenduko dut, zer bai.
Otutzen zaie, venga, hartu eta ni glutena kenduko naiz. Da egia da jende bati, bueno, Ondo zeliakoa egiten daude, diola, ez? ezta? Ero ez dietela ezer egiten, niri glutenak, nik jaten dut glutena, bueno, glutena dukaten, azkenean glutena bera bakarrik ez, baina, eta ez dit egiten, baina gehien bat da, jende hori esaten duena, ez, baina ni oin zaintzen hasi naiz jaten, eta glutenak kendu dut. Hor badaude, dieta mirari dietak, deitzen dietenak, hartu eta kendu, eta ez dakitzelan lirain jarriko, dieta bat egiten funtzionatzen dute. Argaldu egiten zara, argaldu egiten zara. Ze prezioetara ez Baina, da? eta gero horri jarraipen bat eman bat zaio, ez duela balio. Zenbat jente hartzen du azten naiz, ez da izor da, batean argaltzen dira pila bat, eta 3 hilabetetara berriak uste dituzun lehen bezala, ero gizela. Orduan, zerbait sinesgarri izan behar da, zerbait zuri egunerokotasunean betirako inalko duzun zerbait izan behar da. Eta ja dieta hitza oso itxusia da. Jateko modu bat ikasi behar duzu, jaten, ondo jaten ikasi behar dana, nik uste dut, ez da. Horre, nik olako gauzak, beldurre ematen diate. Montatzen hasiko za, nik hauen lehortuko izkizut. Hori da, jarraituko dugu eta jarraitzeko nik hemen dauket, adibidez, lasaña bat egiteko gure molde ezberdin hau, hemen azpitikan aterako detena, eta honekin egin behar duguna da, esan bezala, muntaia egiteko kapak egingo ditugu. Beraz, pixka bat gure pasta lehortu egingo dugu, eta egingo detena hemen bir jarri, betegarria bota, bexamela bota, beste bilarri, eta montaiakin ja hasiko gara. Oso, ondo, nik jefe badauzka, ja preste pastak Zuk hor dauzkezu? Nauzi, hartu, tori. Hor pixka bat lehortuta. Tori, nauzi. Era, azkarrera. Bai, chef, bai, chef. Tokatu zaizu zuri lanean egon da, bai, chef, esatea? Esaten gendun guk, oído cocina, esaten gendun. Entzun da, esaten zuen, entzun dezu eta denak, entzun da. Zuk ze esaten gendun, ui, chef. Frantzian guixef. Eta gaina Frantzian zan, gu lanean egote ginen normal, sukaldariz jantzita hori, baina batzutan bisitak izaten genitu sukaldean, hau da. Bezeroak hartu eta sukaldera sartzen ziren, sukalde buruarekin, jabearekin, Michelekin, eta sukaldearen, eta bisita egon baino lehen, hartu eta etortzen zan da, bizit, 2 minutu lehen hau. Hartu eta nok, sukaldari txapel luze horiek ez dutenak oso inkomodoa direla lanerako. Niri ez zai gertatzen, altu horiek, baina Luis bezalako norbaitek kanpaia beti txapelakin joten egon zan. Ni ez da salto egin da enuen ikutzen kanpaia, txapel horrekin ez da ere. Baina ez dira praktikoa, baina hori jarri behar izaten genuen jentean sartzen zanean. Deno, nik entzun da ere, oizala txapel hori oso garrantzitsuagoa balmazinan. Egoman, emate zintzulako igual altuera eta horrela, eta... Hori ni bezalako txiki baten komplexuak izango zen. Olako norbaitek armatuko zuen hartu eta izango zen, ni naiz hemen jefia, eta bera izango zen, ratatuilekoa modua, ratatuilekoan sukalde burua zeza. Arratoia barruan sartzeko, nik uste erabiltzen zula hori ez da. Baina sukalde burua zeza, txikila ni bezala, hola mazeukan ere itxura holan, Egia. A ber, lagunok, pisua galtzeko garrantzitsu hemen esaten duguna beti. Elikadura zaindu behar da, baina horrekin batera, ariketa fizikoa behar da, eta beti mesedez profesional baten eskuetan jarri. Ez sartu, interneten sartu naiz, eta arkitu dut ez dakize dieta miragarri, eta ez dakize. Olakoak, gero luzera, kaltegarrik izan tenia. Orduan, kontutan ibili izan horrekin, Bida, ni ja pixkanaka jarinez ja kapak jartzen, bexamela jarriko diote bai, hemen barrura sartuko diot. Justo nik uste dut olako dietetan bexamela gutxi egoten dala. Bai, errezeta hau igual ez da horretarako, baina disfrutatzeko, gozatzeko, gastronomia eta oizu, momentuak eta momentua daudela, Burua ze garrantzitsua dan, ondo izatea eta zoriontzu izatea. Horrek ez du esan nahi, beti zoriontzu izan barganik eta beti hola egotea. Neurrian. Faltako zait bat. Pinga. Chef, hemen bat itxatzi inzait pixat, baina Tetris aitean ze modu zinen. Zu Tetrisa jolaztu oso? Piezak montatuko ditugu. Holan lehortu pixat. Oso ondo. Eta amaituko dut. Mateizu horrekin? Bai, ematen dit. Honekin amaituko dut. Bat emendikan. Labea ze temperaturan dandako gu? Jartzen dut 180 gradutara. Ia dena jartzen dugu 180 gradutara, ezta? Eta hemen ingo diotena izango da, bexamela pixka bat gehiago bota, gainetikan. Eta gero gazta. Hori da. Beldur gabe. Bexamela beldurri gabe. Uste du gazta hau ere ez tala sartzen dietan, Ni sentitzen dut, laguno, baina gaur etorri nahi espetze dut hemen. Bueno, sartzen da dieta, orekatu batian, ezta? Bai, noski. Egunero igualez, baino, nik ondo zalduko diet. Horrela. Eta gazta gainetikan bota,
labera sartu, eta dena, 15 bat minutuz edo utziko dugu, dena ondo egosi arte, ondo egin arte, eta gure bexamela prest izango genuke. Hau kontutan izan, erabiltzen baituzu beste pasta gaina, kajan bertan esaten dizu, egosita estoa zen hoiek, hoietan 40 minutu behar izaten dira, eta behar izaten dutena beti da, pasta hori egotea kontaktuan likido batekin. Likido esaten duenan ez da izan behar ura, tomate saltza bat, bexamela, orduan horrek egiten dutena da pasta horiek egosten dira, labian bertan, bexamelarekin eta tomatearekin kontaktuan egonda. Ezetasun puntu bat behar dute egiteko labian da hori. 40 minutu, 45 minutuan egin dagoten da, eta hemen guk dana kozinatuta dagoen, ez? Betegarria kozinatuta, bexamela kozinatuta, pasta kozinatuta. Gune duguna da olako irekinaldi on bat, berotu bat ondo, gorritu, eta poli-poli dagoenean. Eta hemen beldurri gabe, beldurri gabe, botako diogu, alde guztitatik, eta honekin ja prest. Ze hona gazta. Ere, gazta ere. Prest, hau barrua sartuko dut, eta 15-20 minututan, bueltatuko gara. Bueno, lagunok. Txura daukano. Hemen txere, labea itxiko dut. Ahi Bueno. Biziri dago, Armintzen. Bai ez da? Usted hotza dagoela, ez da? Ez dakit, baina biziri dagoela ikusten du nik. Bueno, guk ez dugu itxingo gehiago, ez da? Ez. Ni hasiko naiz ja banatzen ikusten duzue, ondo ateatzen dala. Zatitxo bat ateako diot. Gure etxean, plater gogokoenetakoa, gure txikiegatik, eta da, lasaina. Bai, nik egiten duan olako erretilu handi bat, eta ero hartu, atala portzioak, 2 lagunendako, 3 lagunendako, eta gero bildu, hotza dagoenean, Eta, nik utzean ontziratzen dut, eta izosgailuan gorde. Eta gero izosgailutik behar duzunean atara, berotu, eta... Bueno. Hemen, editxoina. Hau da, dekonstruzioa ditzen zaigu, dekonstruzioa. Bueno, erdi hautxita gelditu da, baina ez da zer pasatzen, dana ondo nahazten da. Ingo dutena da platera gerturatu. Hau da, momentuan, ez deulako etxoin ez da, segundu bat ez deulako etxoin. Hau egiten du, olako sukaldari egun eta lasaina dekonstruzioa eta eta ez da, guk egiten du eta. Badakizu, hori hemen etxoin eta pixka bat ozten utzi eta ez, guk momentuan. Eta hau, erdi hautxita dago, baino goixua berdin gelditzen da. Bueno, orain bai, dastatzia. Hau koiara erabilu horren, koiara egiten dut hau. A ver. Zapore asko ditu, Erromeroa, atea, perretxikuak. Zoragarria, Armentz, honetan. Hau honek osak batzuk edo non argazkirako superpolitia da. Hona da gozua, eta garrantzitsua da, nin nahi hau zerbait, gozua izatea, hor oso politia da ez da izan, eta gero, tola zer esaten. Oie, utxutko dugu zatitxu hau politia argazkirako. Men gero hau, ozten danen eta pixkia bat ja lodigo dagoen, gero argazkirako erabiliko da. Agian argazkirako ez da zer geratuko, ni hemen jaten geratuko naiz, eta ikusten zuen, urrengo errezetako osagaiak hemen dauzkagu, eta azalpena hemen doa. Gazte irutan moztu eta urdai azpikoarekin eta boilurrarekin bete. Plastikoarekin bildu eta oskailuan pare bat egun gorde. Ospin olio egiteko boilur birrindua oliba olioarekin, zerez ospinarekin eta gatzarekin hasi eta gorde. Gazta listo daukagunean, ondo ingo dugu entzalada bat boilur ospin olioarekin eta zerbitzatu gazta 6 pusketatan moztuta ogi txigortuarekin batera. Orduan gaur, berezitasun moduan daukagu hemen boilurra, zein da boilurra? Egin dut trampato jomoduan, txokolatezko boilurrei trufaseit ideitzen zaia. Oso antzekoa direla. Oso antzekoak, mitxole eta ozto hasi batzu jarri zion. Nahiko antzeko atea zaizkizula, Baina holako gaineta horre txokolatezkoa direnak.
birrindu eskero, osatzeko beltzak. geratuko zen, Bai. Gero usainagatik jakingo genuke azkar zein den zen, baina... Baina ez. Eta hemen daukago Brillat Zabarin gazta. Da Brie familikoa ero holan. Camembert bezalako kormatxuak. Orduan, ingo duana dau, 3 moztuko dut, 1, 2, eta orduan 3 pusketa, eta izango du, erdi batean urdaiazpiko xerra jarri izkiot, eta bestean tapa jarri, eta bestean boilurra. Gero, bildu eta oskailuan 2-3 egun egon behar da, boilurrak emateko zaporea gazta honi. Hau, Santi Santa Mariaren errezeta bada, zan, eta, ikuste duzu, nolako gazta krematxua den, hori da. eta hau, ni geruza moztuko diot, urdaiazpiko hemen, eta bestean boilurra, eta ero azalduko dizuet boilurran historia, ze boilurra hauek ni jaso ditut. Bai, baina gaiztakin ari zarela, hori esan dugun bezala, Camembert edo familikoak dira oso krematxuak, behi esne osoarekin egindakoak eta 175 koipea duena. Orduan ikusten duzu, barrua krematxua, geruza oso fina, mea, zuria, berezia eta gastronomian oso preziatua dan, egia esan gazta bat dala. Eta bueno, edo zer gauza jartzen diozula gazta honi onduan, platerak, benetan, goixuak edituko dira. Gure etxean gazta gainera ogiarekin jaten da, eta ogi hau txigortzera sartuko du labian, zegero ondo txigortuta behar dugu lagungarri moduan. Hemen, ikusten duzu Arminz, geruza bat, urdaiazpikoa, gero, jarriko dugu. Beste bat horrela. Gazta bokadioa dago, ezta? Horakoa, baina oin hobetu ingo du. Eta hemen daukagu boilurra. Izugarria zeuzaia daukat. Kriston usaina hartzen du. Iriberriko dira, Lumbier erderaz, eta han jasotakoak lur txakurrarekin, eta gero bilduta hemen dauzkat. Hor, jasotzen norbaiteko paritzen baizkizue, toki hermetiko batean, paperarekin, papera omerda lehorra, sartzen den, eta gero ezetasun hartzen du, eta hemen daukaia erabilitakoak. Ontzi honetan izan dut hau oskailuan, eta itxita dago hermetikoki, oskailua irekitakoan, kriston usaia. Osea, arrautzak adibidez, ez? Izugarri. Arrautza sartzen dituzu boto batean honekin, eta zapore zoragarri hori hartzen dut. Eta hau izan zen mandolina berezia boilurra mozteko erabiltzen dena. Orduan, hemen. Kontuz behatzarekin, zigor? Bai, honekin behitzat, ikusi ze fina geratzen da, eramaten badu pusketa bat, fin-fina izango da, Zer modu da zuzkoa? Nerea hortxe dijoa ondo horretik esan ditut, kontuz ibiltzeko, ze ez da oso gustuako gauza bat, moztia behatza. Bitu, hau izan zen, esan dako, txakurra ditzen den, emean moduan, lur, ditzen zen, hartzei txakurra, eta, hemen landatut aritzak eta bera dauzkan egita, eta han, azkenean, bakizue, boilurra ateratzen da, zuaitzan sustraitik txupatzen duan, itxatzita egoten da, eta, teknika zen, txakurra gorkitzen zuen, markatzen zuen, lur, kentzen zen lur, eta gero, bera juten zen, edu juten zen, palarekin, pixkana kontu handiarekin, zezin da apurtu, hau, ataratzen zuen, lurra bera. Kriston usaina. Usaia, lurra da, koska igonion lurrari holan. Eta horrekin dakizu ondo helduta dagoela, ez? Eta txakurrarekin kasu honetan, baino ere, txerriekin eta erabiltzen dituzte. Beraz, lehen txerriak erabiltzen ziren. Nik uste txerria jani nahi dula, ez da? Orduan horri igual, kontu handikin ibili beharko luketez, imaginatu. Boilurrak bilatzea egun eta bapaten barrua. Txerriak jan. Txerriak. Hor, kontuz ibili behar da, ze txakurrai ere gustatzen zaio. Baita. Erakusten badiozu txakurrai, ez duela jan behar da, ez du jantzen, baina bestela txakurrauekin entrenamendua behar izaten da, gaina boilurra aurkitzen du beti, baina batzuk ez daude helduta, orduan lurrak espaduk usai askorik ez dagoela helduta esan nahi du, eta bestela... Eta txakurrak hori badaki? Edo badaki hor zerbait dagoela? Denak aurkitzen ditu, baina helduta daudenak eta esaten dute txerriak hobeto nabartzen dituela, ondo helduta daudenak. Egia da, guk markatu zituen denak, txakurra markatu zituenak, lurrek markatu zituen denak, ondo helduta zeuden. Denak ondo helduta. Eta, orain martxoan azkenak dira. Orain daude prezio garestienean, Gabonetan orain pixkat berde egoten dira eta oso garesti daude.
eta orain daude presio, orain ez da izan batean, 900 euro kilo. Egia da, 7 urtez behin edo horrela ateratzen diela, ezta? Ze ja behin jasota edo horrela, ja ez dira. Urtero ateratzen dira? Urtero jasotze ditu hauek. Ulertuta neukan, zakizen bat urtez behin edo ateratzen ziela. Honek iten duena da, nahi eta laurka itxusi, holako puntak hartzen ditu, eta urarekin birrindu, eta zulo bakoitzean ataratzen duena boilurra botatzen du hori, eta hor espora botatzen ari da. Hasia botatzen ari da, urrengo batek, beste bat azteko, eta ez da, zuaiz bakoitzen inguruan, 2-3 ero, segun zenba jasotzen zituen, baina ez da, ni landatu jota hauek, eta 8 urtean nola egon naiz, ezer ikusi gabe. Lehenengo aldiz ez da, 8 urte igaro behar ditu, gero ja ondoren urtero atatzen da, bida. 2 egune ondo dago etxean, ontzen. Hala ere nik, labana ondo garbitu behar dira. Honek gauzak egiteko, labanak ondo garbitzea konben dira. Eta hemen dauka ja dagoeneko, berdina egin duguna, eta ja onduta. Eta honek zer eramango duen, ospinolio bat ingo du. Ospinolio hori eramango du boiurran puntak, ero boiurra birrinduta, oliba olio eta zerez ospinarekin. Eta, bueno, ni daukat anekdota bat hemen, guk suberoan hau iten genuen robotean. Boilurra txikitzen genuen, olako ospinolioa daukala. Eta hon baten, Hilario gontzan arraskara garbitzeko gune, eta robota pareta guztia boiurra birrinduta, txikituta, itxatzita. Nok utzi du hau! Karo, balio duenarekin boilurra balio duenarekin. Hartu eta katu mingainarekin dana ondo hartu. Eta dana edo da. Orduan hau, 6 moztuko dukero, baina aurrena ospinolio ingo dut, eta horretako erabiliko ditut hemen dauzkadan puntatxoak birrinduta. Ez dauka beste zerrunek. Guri gozogintzan gertatzen zaiguna da, guk boiurra erabiltzen dugu, ezta? Txokolate beltzarekin edo txuriarekin egin da boiur zuriak, esan nahi du, txokolate txuria eta esne gainarekin egindakoa, eta boiur beltzak, orduan txokolate beltza eta esne gainarekin. Orduan jendiak nahastu egiten du, eta pentsatzen du, boiur hau erabiltzen. Boiurra lurra azpikoa erabiltzen duzu? Lurra azpikoa, eta esaten du, baina honek ez da hainbeste zapore boiurratari, ez da? Eta esan du, ez da pentsatzen duzuna, baizik eta esne gaina eta txokolatearen nahasketari dagikio izen hori. Eta itxura, azkenean badaukate, ez? Horre asmatu zuen, boilurra dituko zieten, boilurran itxura badaukatelako, ez? Azkenean. Bai. Bueno, ogia txigortuta, xerez ospina hemen, eta oin, ikusten duzu, hemen, lehen horren aukan naita utzi dut, ontzi bat, urberoarekin hau, eta horrelakoa mosteko eta horrelako gauzak, eta gozogintzan ere, pastelak eta ere erabiltzen ditu. Beroa dagoela errezagotzen ditu, eta errezago mozten da, bai. Eta gero erdia geratzen da labanean, nahi gabe. Bueno, oin ingo duguna dau, hartu, eta 6 pusketatan moztuko dugu, eta horretako garrantzitsua dela, ondo lehortu. Nahi duguna da, labana bero egotea, eta ja hemen, ikuste duzu, gutxia itxazten da, ez da geratzen itxatzita lehen beste, eta 6an esan dut, baina nik uste dut. Ni osokin nabil, Eta boiurra balen badauke, goitikan, eta gehiago. Ez aldu, basarra boilur zalea. Bai. Arrarua da ez, oso zapore berezia dauke, ez dakit zergatik gustatzen zaigu. Nik uste dut gutxi daolako. Horrexegatik gustatzen zaigula, bestela, ze zaporea berezia da. Oso berezia da. Oso berezia da, eta kriston zaporea, eta dana izuk esan duzuna. Arroz, sartzen duzu olako pusketa bat, arroz artean, eta hausten duzu egun batzuk, eta arroz horrek gero, kriston zapori hartzen du boilurrarena. Orda noin, platertxo bat. Atarako dugu, eta ingo duguna da, montak edo, hemen txajareko du. Hartuko dugu. Lehengo, ospinolioa. Ospinolioa beti, jatetxetan daiten duzu, juten zaetenean, ez da egiten, platerera ez da botatzen ospinolioa. Egiten da, ospinolio bat egin da, eta hemen daukau, nasketa hau, ospina, olioa, batzuk salda pixka botatzen diote, ardo txuri pixka botaldi ezue. Kasu honetan, boiurraren adanez, boiurra botako dio. Gatza, ensaladari, gero, laban batekin, eskoiara batekin, parkatu, botako dio, eta gero eskuekin hasten da, egia da eskuekin egiten da hobekien, hemen ez du bingo eskuekin, eta jarriko du hoe bat, olako letxua hoe bat, edo aldamen batean, buke bat, deitzen da, hau zen, olako buke garnia, eta gure... Etxean ez egitu zaintzen dezuen edo, baina
Hemen geruza ezberdinak... Baina hemen behintzat kuarto guztien kriston usaina dau. Baito, Armentz, hemen daude geruza ezberdinak, Bai? eta saporia boiurrak ematen diogien, hemen. Bai. Sapore izugarria dauka. Egia da, osagai honekin, gazta hon batekin, urrai azpiko hon bat, boiurron bat. Ezer Platerak, gaizki ezin atera. hori da. Eta ogia. Eta ogia ere. Garrantzitsua. Bazkaltzen ogia bai ero ez? Bai, Beti? beti. Eta kanpoa juten naizenen eta ez da honen ogia. Zerbait falta zaiten seinale. Ba, berez, batekin jongo zan, baina bi gaudenez bi pusketa jarriko ditu. Eta hemen daukazu gure gazta betea boiurrarekin eta urdai azpikoarekin. Armentz, ogila... Hau, apaitzeko da, Bai ez da. Nahi izan ezkero... Lehen da bizi horrela jango dut. Oso txarra, talde? Hobeto ez jan. Hemen plateren gelditzeko. Ari ikasten duenek, Una, Ikaina. Goi mailako errezeta, hiru osaiekin. Amarrekoa. Bai. Ba, Santi, zauden tokian, zorionak Armentzen partez. Lagunok, zuei zorionak zuei eskerrik asko hemen izaterren. Eta bihar asteazkena, errezeta tradizionalen eguna, eta bihar gozaldua betorri. Abizatzen dizu, hori bakarrik. Losekin etorri bada? Bai, mesedez. Vale. Ba, lexi etorriko gara. Ondidan, Bueno, agur.